on! Hostia, qué sol, zuek! Oso ondo, good morning in the morning! Hola zuek, egunon! Bueno, gaur ikusi bio Iruño, porque nik inoiz ez dakit de la ruta, izateana, eta Iruñek itxen dozta. Aiama! Gaurko outfita da, kamiseta berri ikusten zion bestela, de London, es que en serio politxa da zuek. Para nada eman du kaka kamisetarekin, bueno... Dijo la del jersey. A ver, baina da desberdin. Claro. Bueno, pixkat txapai pintura etxen dugun bitartian, hau da muy de influencer esateana, que ni ez dut hau inoiz ikuste dut. Bueno, gaur ikusi bio, Iruñez ikusi bio. Ikusi behar dugu, bueno. Bueno, a ver, gaur goiaz ikustera... Egingo dugu todo el recorrido. Venga. Zuek, toda la txapa enen grabatzen. Zubez a konturatu, zubez a konturatu. A ver. Dena esaten, goiazela, Tower of Londonera hor darela bifiterrak horregaitxik datorrela, Iruñei jakola gustatzen bifiterra, neri bai, eta goiazela, bueno, nahi geniola jun, jatera, typical English breakfast. Nik nene ban, Iruñek ez, porque babak dauzkata no le apetecen babak. O sea, sin más, niri English breakfasta ez daitu gustatzen. En resumen, que topau dugu leku bat, baina zeren Benedictic eggs. O sea, daude gauza asko gehiago, obviamente. Hola zuek, zen moduz. Zarixa, jeje. Bueno, evidentemente eso hartu English breakfast porque es que honek me motivaba muchísimo más. Eta ze da, hau, ikusten gainera ez dago plater politxo, es que ez bueno, etxera. Rukula, hau da muffin, que ni petzatzen ban, ze da, magdalena bat ez, kariña, ez da hogeixa. Dauka abokado, pico de gallo, bacona da maple cured, eta hemen, a huevo poche. Ikusi. Da super politxa, no? Jatzu pentsatzen. Eta hori be. Oso politxoa. Da como oso romantikoa. Eta The Shark. Hori. Palitroke hori. Tate Modern, dala. Fabrika tximenea hori. Hango hori. St. Paul's Cathedral, dala. Hori. Minarete hori bai. Konta hori. Hori da. The Monument da hori. Tower hori zein da. Bueno, hor dare beste danak. Urdin hori. Ikusi, erloju solarra da, que guai. Importantia betzatzen atau. Ikusi zelako txulua. Ez dake gustatzen gaten kolori gaitxek, eta eski dago super guai. Que me encanta. Super gustorika, gainera itzaletan koloriak dira txulisimak. Baia. Ez dira zure koloreak izango. Apenas. Grabaukot mobilakin zehaukat lotuta eta badazpadaz hemen pickpocket. Gustatzen gatik eixau dagola itzaletan, osea, handien baino, dagola itzaletan, leku gaixo dagola ibiltzeko eta momentu zori. Ay, qué bueno. Bai. Zuek, behitu gerezizak die erraldoiak. Bate veganua probatzera. Ez dauko usainik. Luzez dago super ona. Bazkai xartu dau, dala olako sándwich bat gaztai askokin, con mucho queso. Gero gongo gara la fatal tripetatik. Bai, bihar egongo gara hor aireekin.
saia atzokarekin, ni... Fatal. Hartu dugun sandwich hau. Gustatu izan bida dela, nire Imperio Romanua denborazkoan. Osea, dago increíblia. Increíblia, ikusi txuria, Horruntxi. Dauka porrua, kipulia, eta gaztai asko. Diferentiak, eske dago. Etorriga Millennium Bridge eta ikusi que txulo ikusten da hemendik. St. James Church. Gustatzen zait bilo bat, zubia. Ez badakizue, ateratzen da Harry Potterren 5. pelikulan uste dut bai. Eskerrak ez dute nahi inglesez irakurtzen, porque bestela ikusi da. Hau dana. Power Sisters. Bai. Noam Chomsky. Ikusi, zadana. Ai, holakotan ez dakizu ezin bat posten aizen, porque bestela bueltatzen nahi sin un pound, sin un euro y sin un nothing. A punto erosteko baina, claro. Sí, que guais. Honek gustatzen gat pila bat olakoak. Estilo hau. Barbie! Pila bat are. Ikusimendozko skaterrak, eta hor... ¡Qué ilusión! ¡De Londonai! Ikusi nora, el lugar, osea, dago emozionauta. Qué guai. Ez gai gobiar, baina pole txada. Ikusi dago hemen Londonai. Eta hor dago The Big Ben. Xokiada gauza erraldoi honekin. Loka! Oin serio, ni de palo, ez neban espero, izango zaganik, hain handixa armatroste hau. Osa, bai, banakizan handixa zala, baina... Eta merkea. Que susto, hain handixa, ez. Ja, eta garestixa, 34 pound. Hola, bizinaiz baterixo gabe, leku guztietan. Eskerrak, Iruñek lagadoztan bere kargadore portatila. Torriga, grafitixen tunel batera, eta... Iruñe kamufla honbia da, gusten duzuen bezala, horregatxek etorri daula. Nik daukat proposamen bat. Ez, ya está. Horrein eginda famatu viral joko bat deitzen dela Mekamilion. Eta orduan proposatu dioz, Andreari ez du nirekin jolastu nahi, kontatzea hola, eta ni kamuflatuko naiz, kontatuko naiz eta topatu behar nau. Zuek. Persona hau, osea... Ez que niko inulertzen dut, segatxok ez da bene izan amatxo, porque bera daumia. Dana da, grafitixak. Ikusi, hau da, hamburgueserixa bat. Hau? Ikusi que chulo. Dare sprayxak, es que gauza batzuk dara super guapos. Ikusi dare sprayxak hemen, eta litxuzu hartu eta pintau. Living Spidermanekin. Torriga berriz letu Trafalgar Square. Bueno, hemen laga gaitxu guzak, que Iruñek isak aldu nau. Next stop, Trafalgar Square. Torrengoaz, Leicester Square. Horra. Hore, Torregaia zentro rut, bueno, nutza. Zero zipo azkenengo gauzak, gaur da The Last Day, Sad Crying. Eta hoxe ba,
Gero jun behagan bonen bio de brusketa batzuk. Benika, baina baditut gogoak nire ohean lo egiteko. Eske, ohe hori, Zuek. nik uste dut erakutsi behar dugula gero. Erakutsi neban. Koltxoneta hori ez da... Gimnasiako koltsonetia, gainera Bai, ipurtixen gorputzez formien egiten. jadago, hau. Emanem zen den dia. Maite Garmen, hau da zuretako. Ikusi, Mierdita honek. Amabi. There's a place for us to love and life is a big cloud dance. People dance, people dance. There's a place for us to love and life. Bueno, gaude, ler inda. Orduan, orain gaude gure energia ekonomizatzen, ze pasatzen da. Dira, atxaldeko 6ak 7 gutxi, joan bar gara gauza batzuk erostera, egin behar dugu maleta, afaldu behar dugu. Neri Harry Potterren gauzak ega gustatzen, baina behitu pareta hori guai, osea... Etorrigan ere leku favorituenetariko batera, dala, Tigerrak hemen kanta. Eta ni noia, izaten biak guztian, etela un charm. Dala, oin poltzetan eta kolgatzen dien gauzak, pues tipo pelutxituak eta hola. Eta ikusi dugu hemen, charm sorpresak. Hanik aukeratu dut formatu hau, bueno, iruñek, osea, bai, eta iruñek beste bat. Dala bakarrik muñekua. Eta bakoitzak aukeratu hau bestiana. Eta iruñek aukeratu generitzat hau, eta zikikero zabalduko, eta berz eta okatzen gaten, dare honek danak. Montau dut ja nire charms politx hau, etoko gatela morea, eta ikusi txiki behibisa. Eguekin putxola dintzi, eta gero, hau honek bolita honek nik montau dutela, eta hau dana mozteko baina eskiz daukat gura izarik. Así que bueno, con este charm, maletia, bueno, mochilia etxera noia. Venga, hasta luego, Mari Carmens. Zuek, etorriga briudu batera, ez dakitxo zentzungo dan, porque hay un escándalo, eta ese bez, la última cena, así que, txintxin gure gaitxik. Venga, egingo dugu txintxin. Zelako itxura ona, hola, gauza bat, ikusi. Eta Iruñen hamburguesia. Zuek gure ondokuak jondie, zerbeza hori dana hor lagatzen, zein gau. Hartu. Andrak ez dituzten gehiago hartzen. Bai, mentira. Zuek Iruñek bete egin dago, esan gat girau eta bete. Evidentemente, bete dudala. esan gat girau eta bete, eta berak zegin girau eta bete. Ustu da katxarroa, nik ez dut bete, ustu da katxarroa. Bueno, ya, heldu hostaldera, gare, hilda, oza, ya, como delirio máximo, ba, hortara heldu gaia. Eta, bueno, ya está, ya, hemen bukatzen da gura aventuria kriston beri eman bioz, oza, bihar the last day. Ez nahiz dutxo bihar gaur, eski no puedo más. Eta, biotena, arbegixan garbitzu eta jarri hau. Horrekoko maskaria iguala, geratu ginen super ondo, así que bueno, hori, en plan, penia daukat. Hemen lagatzen dut jan gaurko bloga, ja motxilak guzti zukatu behuk, bueno, bihar goizian itxiko itxugo, baina, que hori, que bago ya soltara, en resumen.